Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako landarera bertara joango gara. Ondoren solasaldi interesgarri bat edukiko dugu gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Gaur Atarrabiara hurbilduko gara, Iruñ herrira, eta bertan landare kooperatiba ezagutuko dugu. Bertan, kontsumo eredu iraunkor eta justorako alternatiba interesgarria eskainiko digute. Bueno, ekologikoa hitza bai, baina ekologikoak atzean beharko lukeen esanahi guztiak, ez? Bai nekazariengan errespetua, ze bere lana ez da inoiz, lehenengo sektorea ez da inoiz baloratzen. Hemen gustatzen zaigu ere lantzen dugu asko intermediariorik gabe ukitzea produktua, nekazariengana jotzen dugu bertan, ez? Eta beraiekin lantzen dugu ez dago inor erditikan, eta guretzako garrantzitsua dena da nekazariei bere lana ordaindu ahal izatea. Gero egia da gauza asko dauzkagula sello bat daukana atzetik, ez? Eta daukagun modu bakarra jakiteko lehenago hitz egindako errespetu guzti horiek sartzen dianak, ez? Egia da ez ditugula lortzen gauza asko hemen gertutikan, 0 kilometrotik, baina ahalik eta garrantzia ematen diogu hori, ez? Gertutasuna, naturarekin errespetua, gorputzarekin errespetua eta pertsonarekiko errespetua eta bakoitzari bere balorea emateko, ez? Landarek dauzkagu bi benda. Landaren sartzen da fruta, verdura, esnekiak, haragia. Denetik dago, fresko, ez fresko, dauzkagu garbitzeko gauza, gorputzerako gauza, kremak, intzientsoak, denetik dauzkagu zepillito batzuk, hortzetakoak, denetik supermerkatu normal bat bezala, baina dena ekologikoa bere selloarekin. Iruditzen zaigu, hemen bazkide izateagatik ere kuota bat ordaintzen da, orduan kuota hori ordaintzagatik ere berezitasunen bat izan behar dela, ez? Eta gure berezitasuna da prezio aldea. Hemen guk jartzen ditugun etekinak guri jartzen dizkiguten prezioari jartzen zaion PVP-ko prezioa oso margen gutxi erabiltzen dugu bazkideentzako dalako, ez? Bestela ez du ematen. Edo egin aldu bakoitzak deitzen diogu intercambio de saberes, ez? Batek badaki txirrindak konpontzen, orduan eskaintzen ditu 2 ordu tailer bat doainik, beste guztiak jakiteko konpontzen, ez? Ez da norbaiten denda eta listo, ez? Hemen beste balore batzuk dauzkagu atzetik. Guretzako justuak izatea lehen esan detena, ez? Nekazariekin, abeltzainekin, garrantzi asko daukate, ondo jatearazten digute,
Bueno, lehenengo sektorea beti gaizki egon da, orduan hor ere gustatzen zaizkigu agian zirkuloak istea, badakigu beraiek naturarekin kontzientea diala, gauzak ondo egiten dituztela, ez dutela jendea, langileak ez dituztela gaizki tratatzen, ez gaizki ordaintzen. Bueno, guzti horrek dauka atzetikan leheno esan dugun errespetu hori, ez? Eta guretzako hori oso garrantzitsua da hemen Landaren, eta gero ere, bueno, bat aldean egindako gauzak ere desberdin dira, ze azkenean zuk bakarrik egin behar balin bedezu hau eta bestea, pues agian ezin duzu, baina batek jartzen dizkizu balda batzuk hor, beste batek ekartzen dizu bizkotxo bat eta jaten dugu, ez dakit, modu asko daude gauzak egiteko elkarrekin, ez? Eta denen artean gauzak egitea, pues bakarrik ondoan norbait izateakin, ja gauzak ere beste modu bat egiten dira, eta nik uste hor dela, ez? Pixkat, Landareren balorea bai da denda bat, salmentan, baina atzetikan dauzka balore pila, ez dianak agian paper batean ere ikusten, edo langileak hemen egiten ditugun lanak, ez? Edo jendearen tratoa, edo, bueno, gure etxeko despensa izango bazan bezala sentitzara, bueno, gustatuko zitzaigun horrela sentitza jendeak bere denda hau, ez? Bazkide izatekin. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri geltokira. Gaur Landare kooperatibaz eta bertan ematen den kontsumo ereduaz hitz egingo dugu eta horretarako 3 solaskide ekarri dizkizuegu. Bertan daukagu Patricia Perales, Iruñako zinegotzi ohia eta gaur egun EH Bilduko parlamentari zaitugu. Katxalin Barber, Zepaeneko teknikari eta kontsumo eta ekoizpen ekologikoaren sustatzaile lanetan zabiltzana. Eta Jon Garai, Ekoalde ekimeneko edo taldeko kide zaitugu. Ongi etorri eta has gaitezen solasaldiarekin. Katxalin, lehenbiziko galdera zuretzako. Landare, hartu eman ekologikorako, alegia ekoizle eta kontsumitzaileak produktu ekologikoaren inguruan harremanetan jartzeko espazio bat da, eta gainera esan dezakegu espazio indartsu bat, handia. Horri lotuta esan dezakegu ere, kontsumo ekologikoa hazkundean dagoela, igo egin dela. Bai, nik esango nuke, baietz, bai igo dela eta igotzen ari dela eta hori dela tendentzia eta horren adibidez da Landare, zenbat bazkide dagoen eta nola hasi zen 80ko hamarkadan bazkide oso gutxirekin, ez da egun eta orain 4.000 bazkide, ez? Eta era berean kontsumoa gero eta handiagoa da eta gero eta ekoizle gehiago daude ekologikoan egiten dutena, ez? Zepaen hasi zirenean ere gutxi ziren eta orain 800 ekoizle baino gehiago daude ekologikoan aritzen direnak Nafarroan. Harreman horretan garbi gelditzen dena da, ez? Kontsumo harreman horrek eragiten duela ere aldaketa bat gure ekoizpen ereduan eta gure landa eremuan nekazariek egiten duten horretan, ez? Jon, esan dezakegu hor nolabait ere horrelako kontsumo bitartekoak sustatuz eraldatzen dugula baita ere gure herrietako baratza, abeltzaintza, nekazaritza? Nik uste dut Landare eredu oso positiboa dela. Eta hortik abiatu behar dela. Eredu positiboa da Nafarroan eta Nafarrotik kanpo ere. Landarek lortu duena, sortu duena, eredutzat hartzen delako eremu askotan. Nik uste badagoela batetik kontsumitzaile gisa horren atzean dagoen proiektua eta garapena eta beste, baina zergatik ez esan ere, noski ekoizleentzat ere, halako eredu bat oso onuragarria dela. Azken finean, milaka lagun biltzen dituen eta zuzenean ekartzeko apostua egiten duen halako adibideak premiazkoak dira eta ongi etorriak eta noski baietz.
Hor, Patrizia, bagatoz talka batetik, alegia superfizia handiak eta bertako komertzio txikiek daukaten etengabeko talka horren aurrean honek argi izpi bat ere piztu lezake? Bai, nik uste dut, bada proiektu oso polita, nik ezagutzen dut, zen bazkidea naiz, eta, han erosten ditut gauza gehien, eta nik uste, honelako proiektuek badituztela onurak, ez? Guztiok ikusten dugu oso garbi sustatu behar dugula ekonomia zirkularra, hemengo ekoizlei errastu behar diegu, eta hortarako onena da hemengo produktuak kontsumitu, ez? Badugu kriston eragina egiten badugu hori, ez? Eta hori da, proiektu hauen bitartez egin dezakeguna da. Zuzenean, hor badugu aukera hemengo produktuak kontsumitzeko, eta esan nahi dut ere, zen badago topiko bat, ematen du produktu ekologikoak askoz garestiagoak direla, eta nik benetan, holako tokietan, ikus dezakegu eta konprobatu dugu, batzutan merkeagoak ateratzen direla. Zergatik, hemengoak direlako, eta hemengo garai honetako produktuak aurkitzen dira errezago, eta nik uste hori da egin behar duguna guztiok, honelako proiektuetan kontsumitzen. Hor gauza interesgarri bat azaldu da, ez? Merkeago ateratzen direla, hori luzatuz ze garesti ateratzen zaigun zenbait produktu merke erosteak ere, ez da? Nahi duzuenak, erantzuteko. Bai, batzutan ez dugu galdetu behar, asko esaten da, ez? Elikagai ekologikoak oso garestiak direla, baina gian galdera ere da ez dira elikagai konbentzionalak oso merkeak, edo supermerkatu batean, 20 barra baten truke zenbat ordaintzen da, zenbat jasotzen du hor ekoizleak, zenbat bitartekariak. Bai, kutsadurak eta azkenean horrelako arazoak, klima aldaketaren afera eta denok ordaintzen ditugu ere, ez? Ekoizleei guri beti esaten digute, guk ongi egiten ditugu gauzak eta guk ez dugu kutsatzen, ingurumena zaintzen dugu, osasuna zaintzen dugu eta kalitatezko elikagai osasungarriak eta jasangarriak egiten ditugu, eta hori horrela dela frogatzeko tasa bat ordaindu behar dugu, ez? Eta bitartean beste ekoizle batek kutsatzen duela edo ez da zer egiten, ez? Edo, espero dugu etorkizunean egoera hori iraultzea, ez? Horrek ez du zentzurik eta azkenean kontsumitzaileak ordaintzen du hori, zoritxarrez. Hor, nik gogoratu nahi dut pandemia garaian, ez? Ze garrantzia eman genion, ez? Honelako proiektuei zergatik ikusten genulako oso eskuragarria ziren hemengo produktuak, ez? Gelditu zenean dena, ez? Ikusten genuen, herriberako produktuak berehala genitun dendetan, olako espazioetan, eta horrek onurak ekartzen ditu zentzu guztietan, baina onura ekologikoak, onura ekonomikoak, zen azkenean sortzen ari gara beste eredu sozioekonomiko bat askoz orekatuagoa eta gero ere askoz osasungarriagoa da. Olako tokietan kontsumitzen badugu, garaiko produktuak, produktu naturalak hartzeko askoz errezagoa da, eta horrek balio du eta bere balioa eman behar zaio. Guk tarteka erosten dugu bai gara landarekoak, adibidez, landareko bazkideak, orain ez dugu etxetik horren gertu, orduan ez dugu horren besteko maitasunez erosten, azkenan ikuste duzunez, badugu euri bezalako txikitsu bat etxean eta baita ere lur, eta ez digu denbora askorik ematen mugitzeko erosketa egiteko, baina bai, berez bagara landareko bazkideak, eta gero ere etxe azpian badugu beste denda ekologiko bat, Josenea, eta joaten gara ere gehien bat jogurrak, arraultzak, barazkiak eta erostera. Bai, guk familian landare kooperatiban egiten dugu erosketa kasi guztia, esango nuke 80% erosten dugula landaren. Orduan, azkenan autu bat da, filosofia dago atzetik eta gure bizimodua uste dugu batetik ekologikoa defendatzen dugulako eta bestetik ekoizle txikiak ere defendatzen ditugulako.
eta orduan guretzat gure denda Arrotxapean bizi gara eta gure denda hori da. Bai, ezagunak dituk, baina azkenean herrian bizi garenak, erosotasunarengatik herriko supermerkatuan erosten ditugu. Nik landaren daramat 10 urte horrela, bai, edo gehiago, igual 11-12 urte. Erosi, frutak, barazkiak, eta denetarik, esan nahi dut, baita ere zekaleak, arrotza, ogia baita ere, arrautzak, ez badauzkagu etxekoak, erosten ditugu hor, denetarik erosten dugu, egia esateko, bai. Lan txukuna, bakit oso enpresa edo kooperatiba handia dela, ni orain egia da azkenaldian erosketak egiten ditudala hemen, baina lanean ibili naizenean taulan erosten nuen Ondalan kooperatiban. Egiten dutela, da kooperatiba bat egiten dituztela elikagaiak eta banatzen dituzte, eta hartzen dituzu egina, bakarrik da berotu eta kilometro zero, eta oso ongi, oso txukuna dena, bai. Interesgarri dira, baina ez dituen ez ezagutzen ez dakit. Bai, hori da, ondo daude, baina nik enekan berrik denda horrena. Jon, askotan kontsumo harremanak, gaur egungo gizarte, arrapaladan dijoan gizarte honek erakusten dizkigu, kontsumitzaileak beti du arrazoia eta gainera ez du esfortzurik egin behar kontsumitzeko, Eta justo landarera goaz eta kontrakoa topatzen dugu, Azkenean hor kontsumitzaileak kontsumoarekiko ardura bat dauka eta ez du zertan beti arrazoia eduki behar. Irakaspen bat da hori ere, harreman horiek sustatze aldera eta gainera eraginkorrak izate aldera errealitate bat delako. Bai, nik uste dut aliantzen kontu hori ezinbestekoa dela, Guk ekoalden azkenean ekoizleak dira batu direnak euren interesak eta beharrak asetzeko, eta landare da horren adibidea kontsumitzailearen ikuspegitik. Zer batzen gaitu ezinbestekoa zaiguna eta da hildo bat. Eta da agroekologian oinarri hartu nahi duen hildoa. Horregatik hain garrantzitsua da ezberdinen arteko elkarrizketa hori. Non ekoizleak ere kontutan hartu behar dituen kontsumitzaileek dituzten beharrak eta beste, baina baita kontsumitzaileek ere hartu behar dugu ekoizleek dituzten beharrak. Guzti horre gainera islada zuzena dauka gero preziotan eta beste. Askotan zuzenean delako. Hemen aipatu dira hainbat adibide, baina evidentemente denboraldiko produktuak hartzea merkeagotzen ditu gauzak. Eta hor heziketa behar da, hausnarketak behar dira, eta nik uste dut landarek bezalako landare proiektua bera demostratzen du elkarrizketa hori zintzoa eta reala dela. Evidentemente, gerora eta garrantzitsuena izaten da elkarrizketa horietan nola aurrera egin, eta ze ekarpen positibo gehiago egin dakioke edo egin dezaken batak besteari. Nik uste dut horretan, badirela, aurrerantzean ere, ziurrenik guk gure kasuan gainera esan dezakegu, ekoalden dauden ekoizle gehienek landarera eramaten dituzte euren produktuak, zorionez ere sortzen ari diren Nafarroan bertan sortzen ari zaizkigu proiektu berri edo ezberdin horietan, landarez da berria, ekoalde bai, elkar harremanetarako ere tarteak daude, egun adibidez, eta bada, landarek edo kontsumitzaile horiek dituzten beharrak izan daitezke batzutan espazio falta, refrigerazioa eta beste, eta guk ekoalden aldiz, hori adibidez garatua dugu. Nola elkar ulertze horretan, bide komertzial berriak sortu daitezkeen, beti ere norabide batean, eta prezioan baino askotan balorean jartzen, balor edo elementu horretan egin daitezkeen harremanak. Udaletik, instituzioetatik, errealitate hauek ikusita, badago bultzatzerik, esan nahi dut, gure hiria diseinatzen dugunean, hiri horretan ze komertzio esparru diseinatzen ditugu, eta askotan ez ote diren adibideak eginak, eta beraz erresten dizueten lana, norabide horretan. Bai, hori aipatu nahi nun, kooperatiba hau da ekimen pribatua, txiki batzuen bitarte sortu zen, talde txiki bat, baina orain oso handia egin da. Eta nik uste, hemen ikusten da, adibide garbi bat zein ondo funtzionatzen ari den, eta hemen administraziokoek badugu ardura, eta da, honelako proiektuak martxan jartzea, sustatzea. Sustatzea zen badago, kontsumo tradizionala oso garatua, eta ikusten dugu hirietan badagola kriston desoreka. Orduan,
honelako ekimenak ez dira bakarrik arlo pribatutik atera behar, baizik eta arlo publikotik sustatu behar, bai hirietan eta bai herrietan. Eta nik uste hemen ere badago aukera, eta hau da adibide polit bat eramateko edo zabaltzeko beste tokietan. Gogoeta bat bai pizten dit, azken finean, Katjalinzuk esan duzu, 80. hamarkadan zenbat bazkide ziren, eta orain zenbat diren, zein da azkenean tamaina? Ez ote da momentu bat ere iristen zeinean, agian 2 landare hobe dira, bat baino, edo 3, ez dakit, gogoeta bezala. Honen inguruan, hausnarketarik eginda, edo baduzue gogoeta hori presente? Bai, guk gure kasuan adibidez, uste dut landaren bertan, guk antzematen dugun elkarrizketa horietan badela eztabaida hori, eta ulergarria da. Nik adibidez antxoengo kontsumo taldekoak ide naiz, oso gutxi gara, eta eztabaida horiek gure txikitasunetik ere baditugu, ez? Azkenean, auzolanean ere, auzolanaren espiritua dituzten proiektuak ere neurtu behar direlako, kontsumitzaile bezala ere. Azkenerako gure interesak eta dena neurtu behar dela. Ni uste dut hori ematen ari dela, eta ziurrenik ere Nafarroan eta ez Nafarroan Euskal Herriari begiratzen badugu Labore, badugu Ipar Euskal Herrian hainbat ekimen, guk ere horiekin lanean dihardugunak, non hausnarketa eta bide hau egiten ari den. Ekoalderen interesetarako, interes komertzialak ere, olako bezeroak ezinbestekoak zaizkigu, non balorez berdinetan oinarritzen garen. Zergatik, gurean adibidez, sistema honetan beste hainbat enpresa erraldoiekin ez dugulako nolabait konpetentziarik egiterik. Nik adibidez badakit ekoizleen artean sortu dela, o badagoela egon daiteke kezka bat, eta da hain handia ja bihurtu dan kontsumitzaileen gune batean, egon daitezken behar horiek norabideratzen diren. Kezka bezala, esan dut azken finean, garbia da merkatal zentru erraldoiek, nik uste dut modu, ez dakit desegoki, baina batzutan nahiko faltsu baten bidez ekologikoaren gana egiten ari diren hurbilketa, orduan hain eremu handia barnebiltzen duen kontsumitzaile talde batek dependeze dekantazioa duen, zailtasun gehiago edo gutxiago izan dezake horiekin konpetitzeko edo eremu horietan argitzateko. Norabide horretan ekoizleentzat ere garbi dago orain arteko eredu hori babestea ezinbestekoa dela. Beste horretan, beste eremu batean kokatzen delako, eta balore horietan horren aldekotasuna egitea, alegia kilometro zero, bertakoa, ekoizlei bide zuzena ematea, ezinbestekoa da horretan aurrera urratsak emateko. Naiz eta kontsumitzaile bezala batzutan ez izan gustatuko ditzaizkiguen produktu guztiak, sasoi guztietan eta Agian ohitura horretan, eta honekin bukatuko genuke. Kontsumo ereduak ere aldatzen du gure elikatzeko kultura edo ohitura, eta ze importantea den baita ere, edozein momentuan nahi dugun hori kontsumitzea ezinezkoa dela, landare kortan ere, erakusten digu, egin daitekeela. Hori da, bai, eta azkenean, hori ez dakit nork esaten du, baina kontsumitzea ekintza politikoa da, zuk aukeratzen duzu zer kontsumitu, non kontsumitu eta nori ordaindu, orduan nik uste dut hor kontsumitzaile bezala badugula botere handia, ez da guztia gurea, baina hor badagola eta orduan hor kontzientziatu eta sentsibilizatu behar dugu, kontsumo ohituren inguruan, lehen aipatu dugu ere zer nolako garrantzia ematen diogu elikadurari gure lehentasuna da edo ez da orain ja gure lehentasuna. Zenbat denbora dugu gero elikagai horiek sukaldatzeko, nahi dugu denbora gehiago izan edo nahiago dugu presazko bizi modu bat izatea edo gure lanak bizitzak horretara eramaten gaitu. Faktore asko daude hor bai. Zaila da, baina. Gogoeta horrekin geldituko gara, Jon, Katjalin eta Patrizia, eta nik esango nuke edo gehituko nuke landarek hori eskaintzen digula, ez bakarrik kontsumorako espazio baizik eta gogoeta bat partekatu eta kontsumoaren bidez mundu justuago bat egiteko aukera. Beraz, ideia honekin gelditzen gara eta hurrengo geltokira arte. Kaixo, egin behar dugu plater bat, sobratu zaigun oiazko erre pixka batekin, hemen dugu oiazkoa.
eta egin behar dugu Peruko plater tipiko bat, deitzen dena kausa limeña, askotan egiten da atunarekin eta guk egin behar dugu oilaskoarekin. Hasiko gara patatarekin, horretarako, baitugu ja patata batzuk egosiak, eta egingo duguna da, zuritu eta raiatu. Oso importantea da, fin raiatzea. Venga, patata, raiadorea. Bale, orain ja badugu ja patata ja ongi setua, eta egin behar duguna da alineatzea. Horretarako, atza, limoizukoa, choriceroa, eta honek behar du ere bai, girasol olio pizka bat ere bai, botako diot, pitin bat. Bale, eta orain, hori, sin más, egin behar duguna da, bueltak eman, homogeneo geratu arte, bale? Bale, barruko egiteko behar dugu ere bai, bueno, oilaskoa, arrautza, apioa, maionesa eta zilantroa. Eta egin behar dena da, besterik ez, dena oso ongi pikatu eta pasta batein. Kenduko diogu azala. Zainak ere bai kenduko dizkiegu. Eta hasiko gara pikatzen. Orain pikatuko dugu apioa. Tira batzuk egin, fin-finak, eta gero laukiak, eta jazta. Orain arrautza, moztuko dugu, txiki-txikia ere bai. Eta zilantroa botako dugu moztu gabe. Eta bukatzeko maionesa. Eta barrukoa prest. Eta bukatzeko platera egingo dugu ja montajean. Horretarako hartuko dugu lehenengo patata pasta. Lehenengo guztiko ditugu eskuak, pixka bat. Egiteko bolatzo behar dugu, bolatzo bat behan jartzeko eta beste bat egoian jartzeko. Molde izan daiteke txikia, hau bezalagoa, edo izan daiteke bandeja handi bat ere bai, Bale, pues ja dakagu jarrita gure lehenengo kapa, patata kapa. Eta orain bestean goiarakada bat. Eta beste bola bat egiteko goiko tapa. Eta barrura. Vale. Eta hortxe dago. Eta bukatzeko egingo duguna da maionesa pixka bat bota gainetik.
arrautz egosi pusketa bat, eta cilantro pizka bat, bai. Eta hortxe dago gure kausa, oilasko pizka batekin egindakoa, ensaladia moduko bat, desberdina, eta espero dut zuen gustoko izatea, eta hori da. Superfizia handiek ordezkatzen duten kontsumo eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eskaintzera datozkigu landare kooperatibatik. Bertan, nekazal eta kontsumo ardura partekatua da. Bertan, ekoizle eta kontsumitzaileek topaleku bat aurkitzen dute produktu ekologikoen inguruan. Alternatiba interesgarria. Beraz, ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.